San Bartolomeko ermita zaindu eta balioan jartzeko helburuarekin jaio zen Osbele elkartea, eta horretan aritu dira orain arte. Orain, Ordiziako udalaren laguntzarekin eta Suar arkeologiaren eskutik, georradar bidezko indusketari heldu diote ermitaren historiaz gehiago jakiteko asmoz. Ikusi izan hemen zeola ondare bat, ekarri zeikena herriari eta historiako ikasteko eta garrantzitsu izan zeikena. Eta orduan intzan proiektu aurkeztu, erabaki izan proiektu aurrera eramatea, eta intzana zan Foru Aldundia diru laguntza eskatu, proiektu aurrera eramateko, eta eman ziguten proiekturako diru laguntza. Orduan erabaki izan aurrera egitea, eta hemena gaude danok, elkarlanen proiektu hau aurrera ateratzen deun. Oendala urteeteo sartu ziren talden Nerea eta David, eta horrekin ja beste gultza da handi bat hartu genuen, eta horiekin ja hasi ginen pixkete historiakin ja beste informazio berriek ere biltzen, ez? Guk jokatuko duen papela izango da beste batzuk induten lana konfirmatzea edo. Hau da, dokumentazio lan handi bat egin da guiritxe aurretik. Guri eman digute informazio eskerga bat, handi bat. Eta oain lehenengo fase baten indauna izan da georradar bat ekarri. Eta nola baiten genduken informazio dokumental hori konfirmatzen saiatu, ez? Georradar batek zeiten do, eskaner bat bezala da, lurrazpin, sakonera jakin bate arte, zer daun esaten digun makine bat. Esaten digu, pixka bat modu lauso baten akaso, ez da askotan nahi izango genduken bezain zehatza, baina baliogarri izango zaigu, badauken dokumentazioa aurretik indalan honekin, eta informazio berri honekin, fokalizatzeko nun nahi daun ikerketai. Zeintzu izango dian helburuk? Batetik egitura zarrak aurkitzea, hau da, bertan egon ziteken eraikuntza edo tenplu zarrago baten egiturak aurkitu, gaur egun da honakin zer relazio estratigrafiko, zer relazio zuzen kontaktu kidezaken, hau da, azpitik da hon edo zarragoa dan. Eta alizan ezkeo, egitura aztarna horiek, egitura zantzu horiek dauketen ikatz printzaren bat edo aprobetxatuz, karbono 14 bidezko datazio bat lortzea, jakitio zehazki noizkoa dan egitura hori, ez? Anderrek ondo esan duen bezala, behintzat dokumentazio historikoa hartuta badakigu aurreko Eliza 1509 urtean jada bazegola. Orduan, falta zaiguna da dokumentazioak orain ez diguna esaten, hau da, 1509tik aurrera noiztik zegoen Eliza hau eta zein izan zen bere historia. Orduan, indusketaren helburu nagusiena izango da aurreko Eliza hori topatzea eta behintzat jatorria ikertzea. Gero egia da, industen ari garen bitartean zenbait gauza ateratzeko posibilitatea dagoela. Orduan, behin ikusita ze gauza ateratzen dira, azken finean indusketa joango da edo alde batetik edo beste aldetik.